Gurekin jai batzordeak ohar bat adierazi digu. Zuengatik, zuentzat. Dakizuenez, aurten San Pelaio jaietan txosnak ez dira egon irudietan ikusten duzuten lekuan, munuan, baizik eta beste lekuan sartu dira. Salbideko parkinean diaren ondoan gurekin jai batzordeak ohar bat bidali digu. Zuengatik, zuentzat. Ez genekien zeratarako zen, hainbeste oztopo, hainbeste aurreiritzi maltzur ezjakintasunetik irribarrera igaro gara. Ordea eta dena zuengatik, denon artean egin dugun lanagatik. San Pelaioak herriak egin ditu eta herriak bizi izan ditu. Zerrenda luzea aipatu beharko genuke parte hartzaile guztiak izenatzeko. Alproja, Patxaranga, herriko eragileak, musikariak, antolatzen jardun diren kuadrilak, txistulariak, hainbat herrialdeko aperitifa, eskaini digutenak auzo elkarteak, atxikimendua eman digutenak dantzariak. Ez genekien zeratarako zen, hainbeste oztopo, azkenean hainbeste laguntza jaso dugu, ezen ez baitakigu nola eskertu. Gurekin jaien partetik 1000 esker festetan parte hartu duzuen guztioi, festak izatea ahalbidetu duzuen guztioi. Etorkizuneko Euskal Jai eta San Pelaioek ere halako arrakasta izatea espero dugu.